Ni Jago naiz, Azpeitiarra, eta Jago magoa bezala ezauten didate. 7 urte inguru nituela, akordatzen naiz, Gabonetan errege magoek oparitu ziatela magia borraz kaja hauetako bat, pilo bat gustatu zitela, bertan zeuden jolas pilo horiek, urtero Gabonak iristen zirenien, beti magia kaja berri bat nahi nuela, magia gehiago ikasten ju naiz, unea iritsi arte eta mago profesional izatea heldu arte. Nire lehenengo jolasetako bat, zokan jolasa izan zen, nire familiar da nahi, nire lagun da nahi, jolas igualagin, indain, danak nazkau arte. Nei magia mundu honetan, ez dut inorreuki albuen mago bat izango genukena laguntzeko edo erakusteko. Ez, neuk nire magia mundu honetako bide hau, neuk bakarrik indet, txiki-txikitatik, neure jolasak sortzen saiatzen naiz, hortik enjuten naiz, neure kasako bide horietan. Baita ere, izen deu, hemen Azpeitin, 7 urtez segidan, txisteratik egitara gontan, magiako asteburu bat antolatze deu, eta bertara ere pilo bat mago ekarri zen diteu, mago oso onak pasau dielako amendik, eta horreke pilo bat ikasteko lagundu izan dit, eta baita ere nola ez, indarroiek eman dizkit, magian jarraitzeko, ze magiako mundu hau oso politxe da. Nei gehien gustatzen zaiten magia mota, ez da objektu txikiekin eta gertuko magia hori, baizik eta ez denan gertatzen den magia hori gustatzen zait. Iruditzen zait bere xarma hori daukela, eszenario batean egiten da magia, jendea publiko hortxe gertu eserita, niri gehiago gustatzen zaiten. Magia mundu honen barruan, piloa kategori daudenez, kategori ia denak ikutzen ditut, danetatik gustatzen zaizkit gauzak. Adibidez, mentalismoa esango nuke dela gehien gustatzen zaitana, jendearen buruan, barruan dagoen gauzak irakurtzeko gaitasun hori, ez? Eta gero aparte manipulazioa esku jolasak erabiltzea, adibidez kartak eta ateatzea, pelotakin eta egiten dena, kategori horretan ez dago estukajerik zaiena esaten duten disiplina. Nire ikuskizunak divertigarriak, dinamikoak eta nola ez publikoarekin konektatzeko jolasak egiten ditut. Nire jolas gehienak hitz egiten izaten direlako eta umore pixka sartzea horrek ikuskizuna asko handitzen duelako. Gara bera ordubete bat irauten dute eta bertan pilo bat magia kategori ikusiko ditugu. Nire etorkizunerako ideatan ikuskizun bat sortzea gustatuko zitzaidan, neure propioa gustatuko litzaidake, bai erderaz, bai inglesez eta etortzen den denarekin aurrera egiten. Baina oraingoz behintzat, nire ikuskizunak euskeraz dira. Euskal Herri mailan buelta jira txogat egita gustatuko zitzaidan eta hortikan kanpoaldea junezke hoia izango zen la bomba. Magia niretzako arte bat da eta esango nuke disiplina danetatik dela berezinetako bat, engainuekin eta gezurrekin jokatzen duen gauz bat, baino batzuetan engainu edo gezur horrekin gea sortzeko kapaz, ilusio hori eta pertsonan barruko ume hori ateratzeko gai gea bat. Eta nik nahiko nuke inoiz ez desagertzea magia.